Bai lurra eta baita baldozan. Bueno, baldozan fotokatalitikoak dira. Kutsadura edo eta, bueno, zuetan zaitu gara, bueno, eraikin honetan zaitu gara zantzarrikazeko irizpidea jarraitzen, une oro, hasiera. Eta, bueno, Iobek badauka zerbitu bat, beraz, eta, bueno, inspirazio gisa, ondo beteke zaigu, soñatzea eta besteak beste, bueno, elektrikoak ez direnak. Zelako kutsadura? Ambiental edo Beobia edo... Beobia. Bankalak eta... Beobia, nire ez gara bai. hau ez nik ez dakite gauzat bidik, baina teniozko oxido bat omen dauka, kutsadura erakartzeko edo... Izango da katalitikoa, horrek katalizatzen. Eta landaria hori bereziak dira. Serum edo horrelako zertzen dute. Bueno, eta zaten dute mantenimenduak betik errazak direla, eta... Temperatura eta... Igual hemen,